Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan, bigarren mailako funtzioen irudikapen grafikoa egiteko bide bat edo metodo bat erakutsiko dizuet. Eta zein da hori, behin erpina kalkulatuta daukagunean, simetriaz baligatuta koordenatuen taula osatzea. Bai? Gogoratu, bakarrik gure funtzioa aztertuz, badakigula zenolako itxure izango duen gure parabola. Bai? Zergatik, isakarratuaren koefizientea begiratzen badugu, positiboa dela ikusten dugu, bai? Eta beraz, erpina, funtzioaren minimoa izango dela badakigu, bai? Orduan badakigu funtzioaren itxura hau izango dela, bai? Bale, zer daukagu hemen? Bueno, hau da koordenatuen taula. Eta gure erdiko balioak baditugu taulan idatzita dagoeneko, bai? Eta erpina da, bai? Zer egingo dugu orain? Emango diogu isari balio simetrikoak, hau da. Erpinatik abiatuta, kenduko diogu unitate bat eta gehituko diogu unitate bat isari, bai? Hau da, bat ken bat 0 da, bat gehi bat bi da, eta holan lortu ditugu simetrikoak izango diren isaren beste bi balio, bai? Orduan, horren egingo duguna izango da isa ordezkatu funtzioan eta kalkulatu y-aren balioak, bai? Orduan, isa 0 denean, zein da y-aren balioa? 0, 0, minus bat. Ezta? Erreza. Eta simetrikoak direnez, honen balioa izan behar da baita minus bat. Bai, eta guztiz ere, egingo dugu kalkulua zuek ikusteko. Zer gertatzen da isa bi denean. Ordezkatuko dugu funtzioan bi bider bikarratu minus lau bider bi ken bat. Y-koa berdin. Bikarratu lau da, lau bider bi 8 ken lau bider bi 8 ken bat. Y-koa berdin 8 ken 8 0, 0 ken bat minus bat. Bai? Beraz, hor ditugu bi puntu. Baina dakizuenez, parabola bat irudikatzeko 5 puntu izatea komenigarria da. Bai? Beraz, bide berdina erabiliz, beste bi puntu kalkulatuko ditugu. Bai? Orduan adibidez. Gure erpinari kenduko diogu, isa balioari kenduko diogu bi unitate, hau da, bat minus bi minus bat, eta alde honetara gehituko diogu bi, hau da, bat gehi bi, hiru, bai? Eta gauza bera egingo dugu, kalkulatuko ditugu orain, ordezkatuko dugu isaren balioak gure funtzioan. Isa minus bat denean, zein da y-koaren balioa? Ordezkatuko dugu, minus bat karratu, ken lau bider minus bat, ken bat. Y-koa berdin minus bat karratu, bat, bi bider bat, bi. Minus lau bider minus bat, plus lau. Eta hau dagoen bezala, ken bat. Y-koa berdin, bi gehi lau 6, 6 ken bat 5. Beraz, kasu honetan, 5. Eta simetrikoak direnez, bai, y-koaren balioa, isa hiru balio duenean 5 izango da baita. Baina, egingo ditugu eragiketak zuek ikusteko, bai? Orduan, isa hiru balio duenean, zein da y-koaren balioa? Bi bider hiru karratu, ken lau bider hiru, ken bat. Y-koa berdin
bi karratu, bederatzi. Bederatzi bider bi, 18. Ken, lau bider iru, 12, ken bat. Y-koa berdin. 18 ken 12, 6, 6 ken bat, 5. Beraz, orain faltatzen zaigun gauza bakarra da puntu hauek irudikatzea eta lotzea gure parabola lortzeko. Hau esan da guztia, gogoratu, bai YouTubeen, bai gure web orrialdean jarraitu jakindun.